Aucia.info. Bai, nahi bauzu, gure historia deitzen da ziek heben, zuek hemen. Eta azpitituloa da Euskal Herriko atlas geopoetikoa. Politikoa uzten dugu besteri, baina poetikoa. Formula sinplea da, eta lau lagun gira, gaur falta dugu bat, baina lau. Batek grabatzen dugu soinua, ahotsak, euskara, euskararen koloreak. Beste batek argazkiak hartzen ditu, eta potretak edo bazterrak, eta nik kalakan jendeekin, gaur zuekin bizala. Eta hiru garen egunean, gaur, gura ikusten duten beroan, eta hasiko gira, eta edatzen, argazki muntaketa batzu, soinu muntaketa batzu, eta nire hemen bildutako gauzekin, nahastuz. Gure asmoa da hori egitea, arrotxapean gaur, bena egin dugu bospasei aldiz lehenago, Siberuan, Gipuzkoan, Nafarroan, eta asmoa dugu, ez dakit, hogei tamar egin, eta hori egin eta aldi oro gau aldi bat, eman aldi bat, menan, eginen dugu benetako atlaza, liburu bat, argazkiekin, idatzitako testuekin, eta ebai musikekin CD audio bat, euskararen kolore guziak ez, mena, handena batekin. Zabaldu dezakegun bere irudia ez. Lantadezak lantan urgure etxetan,
Euskaldi guntarzina gazten bihotzetan. Ahotsa puntu bi.